Bueno, gaurko mintzoka saioa zoragarria izan da. Netzako plazerra bai eukitzia ez bakarrik hitz egiteko aukera eta niretik konpartitzeko aukera, baizik eta gainontzeko bai, lagunak entzuteko aukera, gainera ziztu bizian pasatzait. Eta bueno, aurtengoa zoragarria izan da, datorren urtean, gehiago, beraz ez galdu eta jarraitu sareak. Bueno, hemen izan gara mintzoka, 2025 musikaren doinua, euskeraz, musikaz, euskal musikari buruz, euskal edukiei buruz, zelako garrantzitsua da eduki egukitzia euskeraz ikusteko, entzuteko. Orduan, gainera, hurrengo urtean beste mintzoka bat egongo da, beste gai batekin, eta ezin basari etorri ona bertara ikustera, gero webgunean edukiko zuen eskegita, osea, ezin dozue galdu, ez dakazu eskusarik. Bueno, ze ondo pasado egun, musikaz aritu gara, edizio honetan. Hurrengo urtean, datorren urtean, animatzen zaituzten etortzeko. Eta ezin basariek torri gaur aldozue ikusi, online. Gaur hemen mintzoka aritu gara eta zu ere horretara gonbidatu nahi zaitut. Zatoz mintzokara edo onaino etorri nahiz baldin baduzu, zaude lasai, itxaraino joango gara eta sare sozialetan eta YouTubeen presente gaituzu.